hasiko gara, pontxuan. Egunon, eta mila esker. Gerturatu zareten hoi, pantaiaren beste aldean zaudeten hoi. Eta baita ere sare sozialetatikan, jarraitzen gaituzten hoi. Aurkezpen hau ere sare sozialetatikan jarraitu daiteke eta. Josebaren baimenarekin, hasi nahi dut gaurko eguna, aipatuz egun berezia dugula, Alberdanean. Gorka berezi hartua, batu zaigulako edizio lantaldera. Naiz eta ez duen bere lehen liburua, gurekin editatua. Eta ze libururekin hasi zen, hain justu beste editore baten liburuarekin, Aritz Galarragaren Humanitatearen une gorenak. Beraz, eskarmentu handiko editorea dugula, uste dut. Eta, saiakera hura literarioa zen. Eta gaur aurkezten dizuegun Aberriaren inpaseak, saiakera zorrotza, maila teoriko handikoa da, baina edozein irakurlek irakurtzeko modukoa. Eta, esan beharra dago baita ere, gaurko lanak argia ikusteak, zor diogula parte txiki batean, Jorge Jimenez Beki, bere izan baitzen enkargua. Josebarekin harremanetan ipini zen, eta idazteko eskaera egin zion. Baina, honen berri, Josebak garatuko du, nahi badu, ondoren. Eta Joseba Zulaika, antropologa dugu, erretiratu berria, Euskal Herriratu berria, antropologian doktorea da, idazle ere bai, Renoko Euskal Ikasketen zentroan lan egin du, 3 hamarkadaz, eta baita hura zuzendu ere bai. Bere obrak Euskal Herria izan dute ardatz, gizarte tradizionalaren ikerketatik indarkeria politikoaren auziraino, honako tituluekin besteak beste, Violencia Vasca, Metafora y Sacramento, eta Historiaren erotika, modernismoaren inbazioa aztertu zuen, Del Cromañón al Carnaval, eta Crónica de una seducción, liburuetan. Bertsolaritza ere sakon landu du, bertsolariaren jokoa eta jolasa, eta bertsolaritzaz bisaio lanetan. Eta 2006an, etaren bilakaerari buruzko ikerketa argitaratu zuen, etaren ahotsa. Kontraterrorismoarekin lotutako gaiei buruz ere idatzi du, Terror and Tabú, edo Kontraterrorismo, Profecía y Trampa, liburuetan. Eta 2023an, Muerte desde Las Vegas, La guerra de drones y la fantasía norteamericana, argitaratu du. Beraz, Gorka eta Joseba entzuten etorri zareten ez, Gorkak azalduko dizkigu sakonago, saiakera honen nondik norakoak. Eskerrik asko. Egunon denoi, batez ere Joseba entzutera etorriko zineten guztiak, beraz nik labur esplikatuko dut pixka bat, liburu honen edizio lanetik, eta ditudan zenbat ideia edo gogoeta, ez? Esango nuke Aberriaren inpaseak hau badela debaterako liburu bat, baino, debate hitza ere modu askotara ulertu daiteke, eta nahi iruditzen zait ez dela liburu bat, azken urteotan, segurazki sare soziale eta beraien algoritmo polarizatzaile horiek eraginda edo izan ditugun debate horien klabeetan edo gertatzen, ez? Esango nuke beste eztabaida mota bat proposatzera datorrela liburu honetan Joseba Zulaika, eta horretarako bestelako abiapuntu bat proposatzen digula, ez? Abiapuntu hori edo liburuan lantzen diren gai ugariak biltzen dituen edo estaltzen dituen aterki hori inpasea da. Inpasea ulertuta, ez aurrera eta ez atzera egotearen egoera hori bezala, ez? Inpasean ikusten ditu Josebak, Euskararen egoera, naziogintza, gizon emakumeen arteko berdintasuna, badirudi ez aurrera eta ez atzera gabiltzala azken urte hauetan gai askotan, ez? Eta beraz,
ni uste dut liburu honen proposamen nagusietako dela gure burua ere inpase horretan pentsatzea, ez? Inpasea ez da leku eroso bat. Nahiko genuke zirt edo zart egin, nahiko genuke definizio zehatzago bat, ze ezin egona eragiten du, ez? Inpasea ez da utopiaren espazio bat, baina iruditzen zait, liburu honetan planteatuta dagoen moduan, inpasea izan daitekela, gure biharko eguna, gure biharko gizartea, gure biharko kultura, politika, eta beste modu batera irudikatzen hasteko modu bat. Eta segurazki ematen aldizkigula oinarri sendoago batzuk orain ditugunak, baino, gure zera kolektibo hau edo imaginatzeko, ezta? Bukatzeko esango nuke hau ez dela behin betiko erantzunak ematen dituen liburu bat, baina bai zabaltzen duela espazio bat. Eta espazio hori da, euskal kultura, euskal gizartea definitzen duten osagaien artikulazio berri batzuk proposatzen direla hemen, edo behintzat artikulazio berri horiek ikusteko tresnak dauzkagula liburu honetan. Iarrak esan duen bezala gainera, uste dut ondo nazten dituela batetik maila teoriko handiko gogoetak eta bestetik edozein irakurleek ulertu ditzakeen gakoak, ez? Egunerakoan bizi ditugulako. Eta beraz, artikulazio berri horiek badirela ere esploratu gabeko lurraldeetan sartzeko gonbidapen bat, eta ni behintzat irakurle bezala asko eskertu dut hori. Hau da, ez da liburu bat ados egotea edo ez egotea eskatzen dizuna, baina bai zure burua eta orain arte gauzak ulertu dituzu modua beste leku batetik begiratzeko gonbidapen bat, ez? Eta beraz, alde horretatik, editoreok badaukagu abantaila hori, eta da, liburu garrantzitsuen aurreneko irakurleen artean egoteko aukera ematen digu. Ni oso eskertua nago alde horretatik, liburuan ere editore izan naizelako, eta orain Josebak azalduko dizkizue xehetasun gehiagorekin liburuaren nondik norakoak, beraz, mila esker. Mila esker, Iri Gorka, oso ondo nolabait laburbildu du nire saiakeraren intentzioa, asmoa, espazio berriak irekitzea ez dela polaridade baten gauza eta ados egon behar dena ala ez nire ikuspuntuekin, bazikan zera, ondo mila esker. Eta mila esker hori horrek, klaro. Aipatu duan bezala Agirrek, saiakera honen kulpante nagusia hasieratik Jorge izan zen, nik nire inseguridadean eta hemen datoz nire inpaseak, porque inpase hauek aberriaren dira, baina nire handik azitakoa dira, nire aberriaren inpaseak azteko dira, ez. Orduan nire inseguridadean idazle bezala nik zer egiteko eukinezakeen gaurko euskal gizartean planteatu nion Jorgeri, eta imaginatu zezuen nik Euskal Herritik aldegin nuan, Franco hiltzan udazken artean jonitzen estudiatzera kanpoa, oindala 50 urteia. Eta urte horietan 50 urtetik gehiena danak kanpoan bizi izan naiz, itzuli nintzen orain 5 urte, eta zer tokatzen zait niri idazle bezala edo... Eta orduan Jorge zanik lagun bezala naukanan editorien artean, etaren hautsagatik, sobre todo berak izugarrizko lan ona egin zitean ora promobitzen, eta bar. Eta orduan berak esan zidan, nire interesatuko litzaidak egingo bau euskal gizarteaz, euskal kulturaz, kanpoko ikuspegi bat. Hori izan da nire kide danka bat hemen eta beste danka kanpoan. Kanpoan bizi izan naiz, Renon funtsean. Eta orduan, hango eta hemengo mundu horren tartean, balantzaka bizi izan naiz ni, eta horrenik nire alanago. Eta orduan, hau da, nire esperientziatik hartuta, nire inpaseen artean lehenengo hizkuntzaren izan da. Euskera bera, da, nik kanpoan inglesez idatzi izan dut urte guzti hauetan, ia erabat. Euskera, etaren hautsa balakoen emaken du eskero besterik ezerrez. Orduan, tortzen naiz, nire euskera erabadago kamutsa
eta eskerrak berriari, eta azten naiz, eta literatura berriari azten naiz euskera irakurtzen eta moldatzen, baina hasiera batean ez nekien nire inglesarekin jarraitu, ala euskera hasi, eta lehenengo urtean inglesarekin jarraitu nuen, errezago zitzaidalako inglesez egitea ohituta, eta idazle bate badauzka bere esaldiak, bere vokabularioa, bere orduan inglesez errezago zitzaidan. Orduan nire lehenengo zera hasi nintzanean Getariataz idazten, Getariako etnografia baten asmoarekin, derrepende konturatu nintzen, ez du zentzurik inglesez egitea, porque hemen dan euskeraz, orduan euskeraz, eta euskera berarekin orduan euskal idazle baten inpaseak hasieratik, nire idazkera gaur eguneko gizarte euskaldunerako zer esan lezake, nire zalantza horretatikan hasi nintzen, da orduan hor Jorgeren zera izan zen eretzeko. Beste momentu importantea izan zen Javier Etxeberriak eta Vilma Kokosek eskatu zidaten hemengo Michelena zentrorako zeukaten hitzaldi serie bat, Krisis Kontemporaneaz, emango nuan hitzaldi bat. Eta ni horretaz ari nintzen idazten orduan, inglesez ari nintzen artean, eta esan nien, bueno, idatzeko emango dut krisiak, euskal sujetoaren krisiataz, da, nere krisiataz, ni neuk kanpoan egonena etorri zer zentzutan naiz euskaldun, zer zentzutan tokatzen zait niri euskaldun izatea. Eta hortik sortu zen nire ikuspegia hau, nik nire ezagupenak gaur egungo euskal politikaz da euskal literaturaz da oso mugatuak dira, baina zirrikitu bezala esan nuen, hartuko dut inpasen egoera hau, nire gertatzen zaidana, eta hortan zentratuko dut saiakera bat, orduan sujetuarekin hasi eta sobre todo hitz egin behar nuan euskarataz, euskararen inpaseaz, eta euskara beraren inguruan, hau da, kanpoan egon da itzuli zendan baten lehenengo galdera esaten da, ta Euskal Herria nola aldatu da zera. Orduan, edo gure belaunaldiaren jardunbidea ze izan da. Dan izan da porrota handi bat, edo arrakasta batean gaude, eta zer erantzun ematen dizun bera jarrera estrategiko bat bezala bihurtzen da. Alegia ez da botella erdigutza erdibetea bakarrik, da zu zeuk ze konporta erartzen dizun zera. Eta orduan, ni horren aurrean euskerari dagokiola konkretuki, niretzako euskera beraren indarberritzea malgutasun aldetik, vokabularioa aberastazunetatik, literatura gaur daukan, beste euskera bada, nire asko sumatu detena, porque nire euskeria oraino eta marruteko, 40 urteko euskera asko zeran kilosatua zen. Hori alde batek da, bestalde gizartean kazetaritza euskaldunaren aurropasoan eretzeko izugarria izan da. Euskeraren horrepena eretzeko da alako saltoa. Nik orain 50 urte Bilbon euskera erakusten da, gaurko euskera, da, harrigarria, hau da, hitz gustua da, zulora zijoan hizkuntza ora berpiztu egin dela, edo behintzat ez di joala hitzera orain. Orduanik, baina hau esatea tabu bihurtu da. Zuk esaten duzu gaur erreunio baten eta nahi gertatu zat. Euskarak izugarrizko horrerapenai da tabu, ezin duzu esan euskarare gaur, esan behar duzu euskara larrialdi handian dagoela, eta klaro, egia da, minorizazio gorrian dago, gure hizkuntzalarik esaten duten bezala, baina hor, hasiera bat lehenengo inpasea da, idazten duten beraiek dira aipatzen dutenak euskara inpasean dagoela. Orduan horren aurrean, nik neure estudiotxoa egindet irakurriaz, ez nik soziolinguistika edo demolinguistikaz gutxi dakinik oso gutxi, baina estudiatu ditut, Patxi Bastarrikaren, edo Jon Sarazuaren, edo Amun Arrizen, edo Jurrebasoren lanak, eta nire baikortasun hori, egia esan behar badet, areagotu egin da. Iruditzezat euskararen aurrerapena zenbakietan, baina hor bertan dago
inpase oinarrizko bat. Zuk zenbaki horiekin nola konstruitzen dezun euskararen egoera oso desberdin izan diteke. Hau da, inkesta soziolinguistikoen zenbakien arabera, euskaldunok gera 160 zerbait gehiago, 60 dira erdera bakarrik ibiltzen dutenak. Beste 140ak gera euskara dakigunak, bilinguak geranak, euskara zerrezago, bilinguak geranak, erdera zerrezago, bilingue tartekoak, eta beste batzuk euskaldun pasiboak, hor 140 ingurura, horiek dira 900.000 euskaldun. Baina, Jurrebaso baten zenbakiekin, berak egiten dituen taldekak eginez, resulta que euskaldun benetan euskara egiten dugunok era 213.000, bada aldea, 213 edo 900, iristen da puntu bat, zein dira hemen sinisteko zenbakiak. Nik uste bi konstrukzioak dira neurri batean, fabrikazioak, estadistika bidez egiten direnak, alde batetik zu bazaude erakunde batean, zuri interesatze zaizu, aurrera doa euskera, pauso honek ematen ari gera, bide honetek jarraitu behar dugu, eta zu kritiko izan nahi badezu esnatu inberdalako euskaldungoa, oraindik asko dago egiteko orduan, jute zera pixka bat kontrakora. Eta sortzen dezu neurri batean alako alarma bat, hau, eta orduan, Sarazua Jurrebasok euskarari kanzerraren metafora pintzen diote eta bat, nik ez ditudenak gogokoak inondikan ere. Nire iritzizat, beste alderdi funtsesko badala, alderdi subjektiboa, hizkuntzaren aurrean, soziologoak diotena, gauza bat definitzen dezun ordutik, definizio horrek realidadean gain ondorio zuzena dauka. Orduan zuk definitzen badezu egoera bat, hilzorian zaudela, dago gero arrisku hori profesia bihurtu da dein. Olako zera ibiltzen dut euskararen inguruan, baina, klaro, euskararekin batea dator baita ere, zer izan da gure belaunaldiaren, zera politikan, kulturan, eta bar, eta bar. Eta nik uste guzti hauetan ere, inpase egoera handiak izan ditugula, edo ditugula, ez politikan nire belaunaldiak, dano dakigu ez, izan zen belaunaldi, etaren belaunaldia, eta bar, eta aurra amaitu ondoren, euskal sujeto politikoan ere belaunaldikoak egokitu behar izan gendun post eta bateko egoerarat, hor egon dira gure inpase subjetiboak, eta niretzako sujeto horien erantzunak ere izan ditezke diferenteak, izan ditekenik izaten detena sujeto erreaktiboa lehen egindako dara gaizki egontzan, dan ekibokazio handi bat izan zen, edo izan diteke sujeto berregin batena, orduko egiaiek gaurkorera egokitu behar dira, orduan ezkerra abertzaleak eta sakrifikatzera behartu egontzan, hain zuzen ondare politiko haura salbatzeko. Orduan, olako inpaseak ikusten ditu nik orduan hori biltzen dut Sarrion Handiaren naufragioaren metafora maritimoa bera biltzen dituenak, sujeto iraultzaileak eta sujeto naufragoak. Nik uste naufragatu egin dugu gauza askotan, gure belaunaldikoak, baina ez gera hor dago oraindikan sujetua ber egitearen zera hori. Eta hortarako nik uste importantea dela porrotak eta inpaseak aztertzea zuzenean da hor ikustea, eta ez duela negatiboa izan behar frakaso batek hain zuzen. Eta hori da Gramscik erakutziziko, ez gure porroten gandik ikasi behar dugula, porroten gandik eta gure inpaseen gandik esango nukenik. Horrekin batea dator, anakroniak, hau da, Getaria esan den, nik Getarian etnografia bat egitea hasien naiz, nire lehenengo etnografia izan zen Terranobako arrantzaletaz. Duan, arrantzalen munduan berriz urreratu nahi nuan, itsasoko mundua, eta itsaso oso gai aberatza da, asko dago idatzia, poeta handiak itsasotaz asko idatzi dute, edo Pessoa dala, edo Mallarmé, edo Rimbaud, eta kontura edo nintzen, arrantzale jubilatu gehienak daudela Elizeko koruan. Orduan korura bildu nintzen, eta zer da, eta laste gelditu ziren organista gabe, eta bihurtu naiz Getariako organista.
Ni 53 urtean Eliza jungabe, seminarioan ibili ginen izan nola maitxun duen dena, ez dugu zertan sinisten. Eta horren agonia orain, egunero Getariko Elizan ensaioren batean edo hiletaren batean, anakroniaren zentzu hau ze denboretan bizigera euskaldunok. Eta, hau da, nik uste euskaldun askoak amestu izan dugu nien barandian zalea izan naiz, gazteetatik. Bizikinen barandiaren mundu magiko hartan. Lehengo batean idatzi dut Goenaga Juan Luis Pintoria, Alkizen bizin izan hilabete berarekin, gu biziginan magiaren munduan, zorginen munduan biziginan, baina literalmente. Idatzi dut horretaz zea bat. Nik ez dut pintatu kuadro hori, izate zuanean Juan Luisek. Indarrak, barruko indar, telurikoak pintatzen zuten bere kuadroak. Alegia mundu hortan bizi izan dugu, askotan esan da Andulrekzionik esaten du, ni erdi aroan jaio nintzen. Beste batzuk amesten dute, Nafarroa, amal, bizigean, baina azken batean dano bizigeak gaurko mundu kapitalista moderno honetan, hori da gure benetako zera. Baina horren barruan, hauek ere anakronia hauek ere da parte horrenak, eta Getarieko kasuan, Elkanoren kasua aztertzen dut. Elkano izan da herriko heroia, eta de pronto daukazu 2 hilabetere barruan, endala 2 urte, alde batetik Sarrionen dia etorri zan, Elkanoren bireko liburua esan, Elkano etzan superheroi bat, zan orduko merkatari getariar bat, beste gabe, eta beste liburu bat, aurkeztu zigun Asier Lopezek, Elkano lotuaz, konkistatzaileekin, esklabistekin, hau da, eta zu getariarra zera, zeinekin gelditzen zera, sortzen dizu inpase hori. Eta nik uste herriak ondo erantzun zuala, esan ez importantea zala, ikuspegi berriekin begiratzea gauzei, debate hori egitea, eta herria berak erabakitzea ze Elkano, porque etnografo batentzako Elkanoren lurre egitea eta bar dira azken batean naufrago baten lurreratzea da, eta Getarian naufragioaren gaiak familia asko ikutu dituen gaia da, orduan sentitzeu herriko zea hori ez. Hau ebian nire inpaseak, eta gero, klaro, idazle bezala, idazleak ere, lehen esan bezala daukagu gure zalantzak, gure inpaseak, ez, nire zer merezi du edo nire zeak. Eta hor, erabili dut Cesar Vitoriaren, aberriaren alde eta kontra idazten, niretzako bere saiakera hori modelikoa da azaltzeko euskal kulturan ze inpase duan gure artean sortzaileak. Hau da, inpasea esatean, formalki inpasearen zeranik ematen dio psikologian esaten dena lotura bikoitza. Alternatiba daukazu, A egiten badezu, zigorra emango dizute. Kontrakoa, B egiten badezu ere, zigorra daukazu. Eta C, egoera ezin dizu saiztu. Orduan, hor zaude egoera bikoitz horretan, inpase horretan. Eta komunikabide teorikoak, esaten de komunikazio dana funtsean egoera horretan dela, eta oinarrizkoa dela lotura bikoitza edo gure kasuan inpasea ikasteko. Matematikan problema behar esaten ziren ikasteko. Komunikazioan ere lotura bikoitza boen bitartez ikasten degula saltoa ematen urrungo pausora. Orduan nik esango nuke nire saiakera guztionen oinarrian dagoena Euskal Herriak orain inpase hauek bizitzea ez du esan nahi krisi egoera beltzean gaudela. Esan nahi du gure gizartea konplejoago egindala eta konplejidade horre berarekin ikarri zituela dilemak eta nora ezak eta ez aurrera esatzerako zerak, sokatirak. Nik orain 50 urte erakusten nuan Bilbo hartako euskeran etzagoen inpaserik, euskeran zuloa zijoan zuzenean. Inpasea sortu dira gero, aberaztu danean euskera eta euskararen alternatiba, posibilidadeak ikusten ditugunean, lortzen ez diranean gure ametsak eta hor sortzen dira inpaseak. Beste inpase fundamentala da generoarena, nola ez. Hau da niretzako beti buruan eukidedana, antropologoen tendentzia edo joera nagusia beti izan da gizartea
harmonia orokor bat bezala ikustea. Amaitzeko behar dut, ez? Harmonia bat bezala. Eta harmonia orokor horretan, alegia, gizartearen erakundea, gizartearen pentsakera, gizartearen familia estruktura, gizartearen sinismenak, elkarren ispilu moduko bat, elkargin osatzen direnak. Inpase ikuspegia kontrakoa da. Gizartea ditu baita ere etenak, arrakalak, noraezak, eta transmisio kulturala insistitzen duguna, askoten betzatzen dugu, tradizioa dela, altxor bat, pasatu behar duguna, baina tradizioan ditu baita ere bere barreko arrakaloiek eta inpaseoiek. Ejemplo garbiena da, hau, alarden inguruk sortu dan, zer hau, inpase hau. Hau ez da, hau da, kultura bere baitan duan inpasea generoaren ingurua. Eta zer nolako inpasea, pasatu dira hoetak urte, da ez da konpontzen oraindik. Eta hor niretzako feminismoak egin zuan azan erronka hori boteaz, inpase hori sortu gizonezko eta emakumezko arteko zeran. Eta lehen hor zagoen tradizio hori bortxatuaz inpase bat. Orduan nik inpasea bereiztu egiten dut, eta bereiztu beharra dago antagonismotikan. Antagonismoan da, eta politika antagonismoan oinarritua dago politikako. Da zuek edo gu, edo da arerioa edo gure alderdia, ez dago erdibiderik. Eta antagonismoak aurreratzen da politika. Baina inpasearen terrenoan ez zaude behartuta burrukara, zaude ikuspegi berri bat ikustera, bestian alderdia ikustera behartua, eta zentzu horretan alardeen egoera ere inpasea sortu zuan feminismoaren estanda horrek, baina nik uste provokatu zuela gizonengan antagonismoa, en el sentido de hauek irabazten badute gu galdu egin dugu du. Hauei ametitzen badiegu existitzen gureak egin du, gure tradizioa amaitzen da. Cuando feminismoaren motivazioa nik uste zala gizonezkoen antzerki maskulino honetan emakumeak ere parte hartu dezakegu etzan beren helburua gorroto amaieziniko bat sortzea herrian. Orduan, inpase bezala ikusi edo antagonismo utz bezala ikusi alderdia handia dago. Eta nik uste politikan ere nire belaunaldikoak gurea izan da burruka. Burruka eta burruka. Eta izan da, hau da, etzegoenan inpase konsideraziorik, edo ereriua, edo gu. Orduan, inpase garaian gaudela esatean eretzeko da, garai heroiko haiek pasatu zirela, eta baita ere nazionalismo historikoak izan dituen erakundeen instituzionalizatzeak eta negoziazioak ere nahiko porrot egin zutela, alegia estaduaren ganako arazori hor jarraitzen duela oraindik, inpase garai honetan gaudela, baina inpase garai horretan baita ere beharrezkoa zala neurri batean hau sujeto berriak, euskal sujeto berriak sortzeko, hori feminismoarekin argituak, eta beste sujeto komplejoagoak moderniarekin bereak diranak. Hortik joan da nezea, eta gero horrekin aurrera apenas ikutzen ditudana daude, gizarteko inpase handiak edo demografia dela, migrazioa dela, turismo ere bai orain, zer esanik ez krisia klimatikoa, kapitalismoaren ondorioak, inpase sortzen digu inteligentzia artifizialak, gai handiak dano bizi ditugunak, baina, bueno, politika munduan adibidez niretzeko Espainiak, Euskal alderdi abertzaleak Madriden egiten duten politika da adierazpen polita inpaseen potentzialetaz. Daude inpase batean, badakite beren helburu politikoa kontrajarria direla, baina bestalde elkarrekin negoziatu lan egin behar dute. Eta posible berriak irekitzen dizkio periferiako nazionalismoa, Madrideko krisiak. Hor dago niretzeko ikuspegi bat. Eta amaitzen dut Arestiren
naizena, ez naizenakin. Eta nolabait Gramsciren lana inbokatuaz, inpase garaian gaudela esatea beste modu batera esan liteke hegemoniaren krisian bizi gerala. Alegia, hegemoniak bai abertzaletasun munduan, bai abertzale eta sozialisten arteko Madrideko politiketan, nolabait hegemoniak nundiran aldatzen ari dira edo eztabaidatzen ez dago inoiz hegemonia mugitu ezinekorik. Eta orduan hegemoniaren krisia horretan neurri batean tradizioko sujeto irmo haiek edo bat abertzalea zala, edo sozialista zala, edo iraultzailea zala, edo kristaua zala, ahuldu diranean sujeto horiek, orain nolabait inpase zeharkaturik eta erdibitua diran sujeto horiek, behaiek amoldatu ditezkeela proiektu aurrerakoi berrietara sujeto mota hauek beren potentzial handia dutela. Eta hor, Gramsciren hildoan dauden zenbat autore aipatu, beste ez diten, Stuart Hall bezalakoak. Nolabait sujeto berri hauen sortzea, eta orduan nolabait politika ez dala, hauteskundea bakarrik, politika dala, kultura berri bat sortzea sujeto hauekin. Eta sujetoaren, horretan kulturaren ikuspegia da beste bat, niretzako kulturaren guk izan ditugun sujeto kultural etniko esaten ditudan horiek erenik kritikatu egingo nituzke sujetoa behar ezin dira izan orain fundatzaileak, ezin dira izan fundazionalak. Orduan, hortik dijoan nire saiakera hau, nire egoeratik sortua, baina gaurko Euskal Herriari aplikatu dezakeela, baina nire azkeneko mezua da baikorra, erabat baikorra, euskeraren inguruan, euskal egoera, gaur eguneko egoera gizarteko eta politikoaren aurrean, nik uste, orduan nire erantzuna hor dago, nire egoeratik gaur eguneko Euskal Herrira atzea. Inork, galderarik, bai, baduzu hor mikrofonoa favorean. Mila esker. Galdera pixkatagian teorikoa litzateke, baina inpaseak baldin badira edo erabili baldin badaitezke aurrera egiteko, posibilitate berriak irekitzen dituztelako, egia da azken boladan, agian ere algoritmoa eta sare sozialen eraginez edo gizartea antagonikoa bihurtzen ari dela. Geroz eta gehiago edo bagarela. Zakit nola orekatzen diren bi alderdiak edo nola egin dezakegun aurrera inpasauetan hausnartuz, geroz eta kontrajarriagoak den zentzu askotan politikan, hezkuntzan, gizarte batean. Zakit gaztea zeralako zu, claro. Zuk egongo bazineke nire oindala eta marrutuko Euskal Herrian, orduan antagonismoa da burrukak beste esan bat zaukan. Halegi antagonismoa zen, segun nola pentsatze zuan, gorkak pentsatzen bazuan, ez dakit Euskal Herri independentia behar dela eta ni pentsatzen banuan bai, baina gure arteko harremana oso zaila ingo zen. Alegia, zagoen drama bat. Baina bai, polarizazioa eta zera, eta baita ere nire normal egiten zait, gazteen artean egongo dela, jendea ez duela inolaz ere inpase bezala definitu. Hau ez da inpase bat, eta orduan hor gazte jendea daudenak berriro nahi dutenak komunismoa eta klase borroka eta bar, ni oso ulertzeko egiten zait hori, bai. Baina, bueno, ikusten duzu nire jendeak entzuten dit, nire nolabait baikortasun honean, eta bat baino gehiago esan dik, oraindik Ameriketan bizia, edo, ilargian bizia, alegia egoera zailagoa dela. Baina ezke hori da orduan, nolabait zuk esaten duzu Euskal Herrian niri gertatu zat, nire laguna egitazue eta
Ez alkaute orain, inoiz baina hobeto Euskal Herria, dana egiteko zego. Alegia, dana egiteko, nahi bat baino gehiago izan dit hori, eta idazle handiak. Niretzeko da Euskal superegoaren zera bat, alegia, egiten degula ez da nahikoa. Eta dana egiteko dago. Superegoa da agente sadiko hori esaten dizuna, gehiago egin behar dezu, eta zenbait eta gehiago egin, orduan da gehiago eskatzen dizu, orduan da kulpa gehiago ematen dizu. Nik uste Euskaldunak badaukagula alako tendentzia bat zera hortara. Ez dizut erantzuten askorik, baina nire ikuspegitik begiratuko bazen du, baina bai, polarizazioak daude, imaginatu, Estado Batuetan dauden polarizazioak. Ja, hori da bestea ez, Estado Batuak, Euskal Herria, nianik etortzen naiz, Euskal Herria konparatzen dut Estado Batuekin, eta hemen bizigera, baina, klaro, ez dut izan nahi, hau paradiso badanik. Zu gaztea bazera, biso bat izen badezu lortu, eta bar, egongo zera. Baina, orduan zuk esaten duzu oso ondo gaude, eta diskurso batek exigitzen dizu, edo ez dizu permititzen hori esaten da, ni neuk hori sentitu izan dut. Euskara aurrera perandi nola? Hau zulora dijoa. Orduan, egoera horretan ikuste, hau aurrez aurre ikustea, eta pixka bat teorizatzea, eta esatea hau da realidade normala, gizarte moderno batean. Eta da gure aurrerapenaren seinale, horrela begiratu dezakegula eta enfrentatu gindezkela gure inpaseekin, ez? Hori da, nire saiakeraren nahia. Beste galderarik, bada... Bueno, ipatu... Itxaropen kontu hau modan jarrita dago, itxaropen falta dagoela. Ai, barkatu. Ez da hitzen hau gabeala, nire abotsolondia. Etorri zaidala burura aspaldi honetan modan jartzen ari dela itxaropen falta dagola eta itxaropen hori ezotedan landu behar eta bai feminismoan, filosofian eta ez dakit horrekin lotura egiten duzunzuk zure optimismo hori hemen aipatzen duzunean. Gramsciren intelektuaren pesimismoa, baina borondataren optimismoa. Nire hor nago pixka bat, baina niri iruditzezat gaur egungo euskal komunidade kultural politikoak aberastasun, ni han bizi izan, hangoakin konparaturik euskal gizarteak duan aberastasuna eta bere aldeko zerak niretzeko oso dira nabarmenak edo oso dira baikorre egotekoak. Nik oso ondo ikusten dut euskal gizartea gauza askotan gure arazoekin, baina asko okerro egon ginen lehenago niretzeko frankismo denporan zezanik ez. Eta gero nik uste euskararen inguruan eta ingenitun zenbait prospektiba igual ez zauden oinarrituak demolinguistika legeetan. Pentsatzen genduen euskalduko ginela, hori ez da ez ezagutzea soziolinguistikaren legeak. Eta gero niretzako borondatearen positibotasuna niretzako funtsezkoa da. Hau da, soziologoen axioma hori, definitzen dezunean realidade bat, definizio hori bera bihurtzen da realidade. Zuk definitzen bat dezu, hau da, Jurrebasok esaten du momentu batean, nik asko ikasi dut bera handik, uste gendun bilinguarismoan bidean bita bat galtzen ari ginela partidua. Ja, berak zen bita bat ez, aikea galtzen 11 bat. Eta, hau da, niretzako bai bita bat, bai 11 bat, azken batean da hizkuntza metaforiko bat, eta niretzako ez da realagoa 11 bat, bita bat, baino realismoaren ohorezi egingo dezu 11 bat, zera hori,
baina, hau da, zuk eguneko 60 erderaz, eguneko 40 horiek euskararen inguruan, esan dezakezu, nik eguneko 40 euskararen inguruko horiek bilinguismotik urre ikusten ditut. Eta orduan bitxa bat ari gara galtzen, eguneko 60 erda, eguneko 40 euskal munduan, edo zorrozki jartzen badezu, 11 bada euskarazkoa, motivaziorako, subjektibidaderako, zure definiziorako, zer da interesanteago, esaten, bita bat ari gara galtzen eta partido hasten ari gara, ala 11 bat hau galduta gazte jendea erakarri nahi bat duzu, emigranteak ekarri nahi bat duzu euskara da, subjektiboki zure definizioa realidade bihurtzen da, nik demolinguistikaz oso gutxi daki, baina kumplitze dan autoprofesia horietaz asko idatzi dut, eta niretzeko oso realidade handia da, zuk profesia sozial bat egiten dezunean, errealia bihurtzeko duan ahalmena, hori oso literatura soziologikoan hori oso da ezaguna. Orduan niretzako begiratu behar diogu realidadearen alderdi positiboari ere, ez dugu bihurtu behar tabu esatea euskarak izugarrizko aurrerapena egin duta, objektiboki. Da negazionismo modu bat ez ikustea euskal gazteek oindala 30 urte lautik bat ezakiela euskara eta oain lautik 3 ezagutzen dutela hizkuntza. Bai, gero erabilpena, baina erabilpena bertan ere, Jorrebaso berak, hortaz gehien idatzi duenak, esaten du erabilpena altua dela. Berriz tokatzen zaionetik puntu batzuk altuago. Orduan nolabait hori enfatizatu beharrian dana dago kanzerra dauka euskarak. No me jodas, kanzerrakin, da. Imaginatu, ni bezalako idazle batentzako zaude zure dileman inglesez edo euskaraz, egin behar dugu kanzerra, euskara berpiztutzen ari da, zenbakiak hor daude, begiratu hiok alderdi positiboari ere, eta etzak egin tabu gurea. Nik uste hor dago euskal superegoaren masokismo modu bat, autotxantaje bat edo autosabotaje bat, inoiz idatzi denik, artistak gala euskaldunak autosabotajean egiten duguna ere ez da, dana egiteko dago, eta marrute hauen egin lan hondan, dana egiteko dago, hor milaka jendek egin dituzten aurrerapenak, idaztzian, kasetaritzan, literaturan, eskoletan, zeran, nik uste hori ere, eta orduan ez da fantasia baten gaineko optimismo nahi bat, da, realidadea, eta kontuan hartu behar dugula, alderdi subjektiboa dela oinarrizkoa, gure euskara indarra ematen ari gara, gure nahiaren romantizismoa gatina, nahi dugu euskara utzi, nahi dugu euskaldun izan, punto. Eta orduan borondate hori indartu behar duena niretzeko oinarrizkoa da hori. Eta horren kontra dijoazen analiziak, naiz eta intentzio honakin izan jendea piztu erazteko niretzat beste arrisku hori dute. Etxipenaren mundu baten, nola etxipena? Egin dugun aurrerapenakin. Etxipen hori niretzeko hori da etxai handiena. Etxipen hortarako nik objektiboki begiratuta, hau da, baikortasunako zenbakiak hor daude oso klaruak nahi bat dituzu hartu. Baina, klaro, dana da bai baina. Ados, bai baina. 140 euskeraz errez egingo dutenak, porcentaje bat da, ez dira danak. Baina erraztasuna bihurtzea kriterio nagusi ere, eta holako pixkat egiten du Jurrebasok, erraztasunaren arabera bilingüe horiek apuntatzen ditu alde batean, edo erderazko munduan, edo euskerazko munduan. Ni 40 urte egon naiz kanpoan, da nire inglesak ez dauka ezer erraztasunetik, da nire idazkera inglesez dana editatu izan behar da, horriz horri, lineaz linea. Halegi erraztasunik ez, baina ez diazu nire ukatuko nik ebakitala inglesez, hor idatzi ditu duzena bani buru ez. Halegia, danak kriterioak subjektiboki begiraturik oso kuadro desberdinak montatu ditezke eta batzuetan egiaren edo objektibitatearen izenean zeure autosabotajeko ikuspegiak hori da nire baikortasunetik idatzi dedana balioko du ez du balioko.
Oso ondo, beste galderarik, aprobetxatu nahi dut momentua, ipatzeko abenduaren 4ean, Uxue Alberdirekin izango zarela. Gitarian, bai. Uxueren hetero eta zure liburua aurkezten, ezta? Garoaren eskutik, okerrez banago, edo... Bai. Eta abenduaren 5ean Gorka izango da, berriro ere, Josebarekin, Durangoko azokan, Hautsenearen eskutik, arratsaldeko 7etan. Eta Iruñean aurkeztuko dugu, abenduaren 10ean, Mikel Reparazekin, Karrikiriren eskutik. Abenduaren 9ean. 9, 10, bueno, Astelena 9. zehaztuko dugu, bai. Eta, izango duzuei, berriro Joseba entzuteko aukera. Eskerrik asko, torri zareten hoi. Eskerrik asko zuei, hauei eskerrak nago nire atrebitu nahi zontara. Atrebentzia da nire moduko batetzako argitaratzea gaur gunean. Mila esker,